Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Bai? Kaixo Jera, Jasmin naiz, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, ongi hementxe justo entrenamentua bukatzen ja. Ados, ederki, elkartuko gara igual lehitzen? Bale, primeran, bai, hartu zakeguan kafetxo bat eta hitz egiten dugu pixka bat. Primeran, venga, orain txarte, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuri. Bueno, Jera, kaixo, Kaixo, zer moduz? ongi, hementxe, etxean, ez esan marko du. Bai? Eurie pixkat hasi da erortzen, baina... Bueno, oire hemengoa ez, oso tipikoa da, azkenen lainoa sartzen duen, xirimiri hau askotan izaten da, eta, bueno, ohituta. Bueno, erabaki dugu pixkat elkartzea, bire esate dugu plazan, baina plazaren fondoan dago ere, frontoia. Bai, azkenen proposa ez, elkartzeko, nire ordu gehienak igual hor pasata daude txikitan ez, Bai. ordu asko pilotan jokatzen, plazare herrin erdie da ez, orduan egunero kasi bueltatzen zara eta pasatzen zara hemendik ez, eta, bueno, egia da, tokia proposa dela elkarrizketa ikeko. Dena dela, hor fondoan oain txikiak ari dira futbolean. Eta hori da aldatu da asko, ez? Guk beti pilota boltsikoan ibiltzen ginen da beti Bai. pilotan, ez? Eta guain egia da plazan, denetik ikusten dela, ez? Batzuk baloiakin, raketare desente, eta patinak eta denetik, ez? Eta gu gure garaien, gehienak esku pilotan ibiltzen ginen, eta alde horire pixkoan abaritzen da. Ikusten dira gaztak gutxiago? Nik zango nuke baietz, ez? Pilota eskolak eta oso ongi duela, hemen aurrera pilota eskola da bizi guztien oso ongi funtzionatu duna, baina egia da bagoen igual aurra mugatzen diela gehiago entrenamendu ordu hortara, ez? Ja. Eta gu, ordu hortan ibiltzen ginen, baina gero egun guztia pasatzen ginen pilotan, ez? Eta nik uste hori dela gehien bat aldatu dena. Ja, igual pasatu da izatera profesionala, eta zain beste ez dakite zaletasuna edo... Bai, nik zango nuke betz, eta kirola askotan, ez? Ikusten da hori, bai, entrenamendu ordu hori edo eskolar hortan ordu hori bai, baina gero ez direla inbeste ibiltzen, ez? Eta nik uste aldeare hortan daula pilotari izateko ordu asko sartu behar diela, ez? Eta ez dela nahikoa bakarrik ordutxo horrekin. Bai. Eta nik uste hori bai aldaketa hortan abaritzen dela hundie. Zu, noiz hasi zinen pilotan? Bani 7 urtekin hasi nintzen pilotan, pentsa badia urte Urteak. batzuk, bai. Bai, beti herri oso pilota zalea izan da, hemen beti danik afizio handia izan da, eta beti gustoko, ez? Telebistan ere askotan ikusten ditu pilota partidu, eta holaxe, hasi nintzen jokatzen, beste bi launekin, beste bi neska ginen, eta orduan 3 neska, hortxe gizonezko guztien arten, pixkat arroare ozean ere ze orduan neska asko etzen ibiltzen eskuz, baina hemengo pilota eskolan oso gustora hasi ginen, da oso ongi hartu ziuten orduan, eta ordutik gelditu gabe ez. Hasi zinen gehiago ikusten pilota edo jolasten? Nik zango nuke jolasten, azkenen txikitatik pilota hartu, eta gero ere nahiko ongi moldatzen itzen, eta pilota bado ez, pixkat moldatzen bazaba gero eta gehiago ibiltzeko joera hori, eta bai, ibiltzen oso txikitatik. Bazenun txikitan horrelako ez dakite, igual, landu da urtekir eta heldua, baina txikitan zer uste zenuen, zen bakarrik kirol bat mutikoen dako, edo ez, zen denontzako eta naturalki egiten zenuen. Eredu bezala beti guk referente bezala gizonezkoak izan ditu, ez? Azkenen, egia da nahiko ginukela, ez? Orain zautu ditugun referente raketistak adibidez izatea, gure referente, baina beti gizonezkoak izaten ziren. Nik bereziki titin neuken oso gustoko, eta beti bere partidok ikusten hortxioten itzenez, eta saltxa hortan hasi nintzen, ez? Nire eskuz jokatzen, baina inongo aspirazio edo ametsi gabe, ez? Neskazan hortan, behintzat disfrutatu, eta zure kirolen gustora ibiltzen espektatiba horrekin bakarrik. Baduzu txikitako ez dakit oroitzapenen bat, edo lehenbiziko anekdota oso ez dakit bixia bakazun buruan pilotarekin lotuta?
Bai, nik uste, horrez oso eskertzekoa zela, pilota eskolan, hor Julian Iparra izan ginen gure aurreneko irakaslea, ez? Eta pentsa duela 30 urte, 3 neska berarekin bakarrik, eta oso harrera ona intziun, ez? Eta gero festetan, hemen jaietan, umen eunen pilota partidu bat egoten zen, umena, eta orduan beti berak eskatzen zuena zen, guk jokatzea ez neskak, oso aukera gutxi genuen, egia esan bestetan pilota partiduk ez egin zen jokatzen, internatu bai, baina partiduk txuriz ez, eta detaile hori eukitzen zuen, beti bintzat jaietako egun hortan, guk hemen txuriz jokatzea, ez? Eta hori oso horitzapen politi, ze azkenen urte guztie prestatzen zinen, egun bakar baten txuriz plazan jazteko, ez? Eta hori da igual horitzapenik politena. Pilota esaten dugunean beti, irudikatzen dugu esku pilota, ez? Dena dela, pilotak ditu, disiplina asko, ez? Zu hasi zinen esku pilotakin, argi zenuen. Bai, nik oso argi nuen esku pilota zela gustatzen zitzaidana, da eskuz, hortan disfrutatzen nuen gehiena, baina egia da, 13 urte arte edo jokatu nula eskuz, eta orduan ja duzela garai bat, esaten ziguten aukerarik ez genuela, ez? Egia da, beste herritan oso aurre doneska gutxi zeudela, elkarre ere ez genuen harremantzeko modurik, eta gero enteratu ginen gerora, baietz zeudela ez, baina komunikazio sistema baino zerraz ikusten du ez, elkarrekin WhatsAppa, baina orduan, ez zen nahi erraza. Baina zer formatu zuen, debeku bat edo? Bai, erdi debekoa zen ez, ja ez zen hori niongi ikusten, karo mutilekin elkartu, jokatu beharko zen, indarrez sekulako aldea dago, eta horre ja ez zinen ez, gustora sentitzen, eta orduan, gonbidapena izaten zen beti palara, erramientara pasatzea. Eta alaxia izan zen, nik oroitzen dut pala hartu nun lehenengo aldin. Zer moduz? Ne harraten egin nula, niretzatzen, niri maiten nunea pilota da, eta guain, behartzen haute edo palan jokatzera, ez? Eta, ala izan zen hasiera, baina, gero, entrenamentuun poderioz hartu nion ere martxa palari, eta urte asko eman itun, ez? Palan ere jokatzen. Eta gero, buelta? Eta gero buelta, bai, hoi da. Bai, gure kasun xelebrea da, ez? Azkenen pentsa 15 urte ja eskupilota utzita, palan bakarrik ibilita, eta pelota da, baina oso ezberdin die, ez? Eta orduan, gero, nolabait horre gorakada bat izan zuen emakumen eskupilotak, batez ere elkartzen hasi ginelako, gure garaian 7 urtekin, 8 urtekin, eskuz jokatzen ginenak, ez? Bai. Hasi ginenak, eta orduan, hasi ginen elkarrekin berriz eskupilotan, eta noran betiko zaletasuna zen, eskuz jokatzea, ez nun zalantzik izan, bueltatzeko, ez, eskuz jokatzea. Ze orduan ja palan utzitan egon, badamakin 2 urte ja utzita. Eta ez duzu somatu momenturen batean, ez dakita inbeste gora berekin, mugimendu ez naturala, derrepente eskoakin ez dakit pentsatzen du, nik ez dut inoiz jokatu baino, ukitzea pilota eskoakin da gero pala eta gero berriz ezakite eskoakin. Bai, kosta zen, ez? Azkenen ikusten dut oso ezberdina dela gaur egun aur batek edo guk ikusten gure baditugu pilotak ekartean edo pilotariak, ez? Ibilbide guztiak gelditu gabe egin dutenak, eta zaba da, ez? Guk azkenean 15 urteetan asko galtzen da joko aldetik, eta lan asko inbarri izan da entrenamendu aldetik, pixkat maila berreskuratzeko, ez? Bai, alde handia ondela. Ikusten duzunen orain, ez dakit belaunaldi berriak pilotan, zein da sumatzen duzu diferentziarik handiena? Azteko eten hori ez izatea niri zoragarra iruditzen zaite, ez? Aur batek erabakizak 7 urtekin, neska batek hasi daitekela pilotan, eta ibilbide oso bat egin, ez? Gizonezkoak duten bezala, eta hori luxu da. Gure garaian beti utzi behar izaten genuen, oso partidu gutxi zeuden ere elkarren kontra ibiltzeko, ibiltzen maginen mutien kontra, eta, guain asko aldatu da, ez? Bai lehiaketa aldetik, bai entrenamendu aldetik, eta nik uste alde hortatik pozgarria dela. Eta lehen esaten zenun, Leitza beti izan da, herri oso pilota zale, segitzen du izaten? Nik esango nuke baietz, ez? Azkenen, igual azken urtetan, Oinatz eta Abel bai izan diela hor, profesional mailan ibili den gizonezkoik igual falta diela, zorionez neskak, hor segitzen du, ez? Oiurire hemen Leitzekoa da, nik ere segitzen dut, eta, guain igual erreferente gehiago da makume pilotarie, baina, egia da beti oso pilota zalea izan dela Leitze, eta seitu beharra da hola, ez? Bestelare holako herri txiki eskerre sortzen dielako pilotarik. Bai, eta emakume pilotariak aipatu dituzu, gero hitz egin dugu gehiago ados pilotari buruz. Eta itzultzeko pixkat garaiko Leitzari buruz, zakitzuk sumatzen zenun bere garaian emakume pilotaria izateagatik aurre iritzirik edo ez,
oharrik edo zuzeu zure buruarekin zen modu sentitzen zinen? Bai, nik uste ezberdin ikusi izan dela beti, ez? Azkenen bai, zekien jokatzen zinula pilotan, mai politi ematen zinula, baina ez zuen ikusten, ez? Edo gizonezko baten proiektzio hori etzen ikusten emakume batengan, ez? Ja. Eta hori beti bizi izan dugun ikuste dut. Eta aldaketa eman da, batez ere igual kasi guk sortuta edo behartutako aldaketa, ez? Ados pilota sortzearekin, profesionalizazio hortan sinistearekin, baina azken finean guk provokatutako zerbait, ez? Ez hainbeste gizarteak horrela ikusten zuelako edo duelako. Etzen dugu ados pilotari buruz nahi gozu, baina lehenbizi igual emanen dugu kasetxo bat herritik. Bale, osongi. Bale, esandakoa, Jera, ados pilota. Nondik, nola, zergatik? Behar batetik nik uste dute, ez? Bai. Azkenean, bizi guztia hor lehian, ez? Borrokan emakumeek, bere tokia izan dezan, ez? Gizarte honetan, pilotan bere garaian pentsa raketistak izan ziren lehen emakume profesionalak lehenak, baina profesionalak kirol guztia kontuan hartuta, ez? Ja. Eta inorrek ez zuen beraien berri, eta ordutik etzen lortzen, ez? Emakumeak pilotan profesionalizazio hori izan zezaten, eta pixka eta aprobetxatuz zegoela mugimendua emakumeak berriz pilotan, eta genuela aukera zerbait egiteko, pentsatu genuen zela garaia emakumeari bere tokia emateko, ez? Eta ordutik horretan gabiltza buru belarri borrokan. Eta ados zergatik izen hori? Pixkat adostasunaren arira, ez? Pixkat gizon emakumeen arteko adostasun hori bengoz iristen denez, eta hola suertatu zen, gero pilotan ere askotan entzuten da berdinketa egiten dutenean, euskitzeri entzuten zaio, ez ados, eta pixkat hori eta adostasunaren Ostras, bai! hori izen hori hartuta hortik atera zen, ez? Bale. Eta, zortetan sortu zen? 2021 urtean sortu genuen. Bale, gazte xama. Goantxe 5 urte ospatze. 5 urte ospatu ditugu, bai? Bai, ospatu. Ospatu baina gehiago, pixkat atzera begiratu eta ikusi, zelan egin den, zer da ono betzeko, eta nik uste, lan ona egin dela, eta ibilbide bat behintzat jarri dugula, ibilbide on bat, eta, lanean segitzeko indar ematen dula. Eta 2021 urtean, zenolako harrera asumatu zen? Hasierak ez ziren errexak izan, ez? Zuk pentsatu gaina 2020an uste pandemia izan zela, eta gu kasi pandemia beten, ez? Bueltatu ginenen orduan frontoiak itxita zeuden, eta orduan, okurritzu zitzaigun, plazaz plaza txapelketarekin hastea, batez ere hori, ez? Barruan ezin zen ez jokatu, herriko plazetan jokatzeko, ez? Eta polita da? Aldi beren oso polita, horrek ematen zuen, emakumeen pilota erdigunera eraman, eta kanpoan ere ikusteko, ez? Eta gaur egun mantentzen dugu plazaz plaza txapelketa. Así que, hasiera izan zen horrela, zaila pandemia garaian, eta, lan asko egin beharra, baina, bere urratsak ematen pixkanaka. Eta gaur egun zenbat emakumeek osatzen duzue ados pilota? Bai, beti esaten dugu ados pilotan, bi adar bezala daudela, ez? Gauz bada, askotan ikusgarriena edo ikusten dena dela gu, ez? Edo arrama profesionalai deitzen diogun hau, momentu honetan 13 jokalari profesional daude, kontratupean lanean, baina gero beste adar bat badu pilota eskolarena, ez, gure barruan, eta horreri ere garrantzia handia ematen diogu. Gaur egun Zunbilan, Zerainen, Olaberrian eta Latasan pilota eskola daukagu, haur txikiekin, eta hori da azkenean oinarria, ez? Ez badugu guain ereiten horrazpikoa, gero etorkizunean ez da ongo pilotarik, ez? Eta orduan, garrantzitsua da lan hori ongitea. Eta jokalariei dagokionez, liga bat sortu da. Bai, azkenen guk nahi duguna txuriz jantzi eta Europa bi pilota partidak izatea, ez? Eta hortarako, egituratu hartzen urte osoko lehiaketak egituratuta ditugu, orduan, urtero fetxeak hasi berdinean txapelketa ezberdina jokatzen dugu Euskal Herriko toki ezberdinetatik barrena, eta alde horretatik ere pozik, ez? Udalek ere reklamu hori izatea, nahi izatea gu bertan egotea, guretzat oso garrantzitsua da. Eta eskola pilotan iritzu zait oso interesgarri, oso polita utopia bezala ikustea pilota eskola bat, bakarrik neskekin,
Ez dakite, igual zuzenduna zazu ez bada horrela. Baina, zenarako perfila aurkitzen dituzue? Bai, beraientzat nik uste dut lortu dena da igual errexago animatzea pilotan jokatzea, ez? Bai. Batzuetan gertatu izan da mutilekin hasi direnean, adin txikitan igual ez, hor bueno, denak nazten dut ongi, baina pixkat adin bat iristen da non gizonezko mutilekin posetzaren aineroso sentitzen bat ez indar aldetik, ez? Bueno, holaxe da, fisiologiki beste indar bat dute, beste jokatzeko modu bat, eta nesken artean, segurogo edo gustorago sentitzen dira, ez? Eta orduan, bueno, horre oso gustora dabiltza, pilota eskoletan egiten den lan horrekin. Eta irekia da ere, baditugu Latasara ere adibidez bi mutil etorri izan dira, eta libre da, baina egia da, igual, gehiago animatzen direla neskak horregatik, ez? Elkarren artean oso ongi sentitzen direlako. Eta igual evoluzioaren nahiko berdina izaten delako, ez? Indar aldetik ez dagoen beste alde, bueno, maila ere parekatu iken delanik uste dut, eta gustora ibiltzen dira. Eta ez asmorekin tortzen dire izateko pilotari profesionala, ongi pasatzeko? Ez nik uste dut ongi pasatzeko, ez? Denetik daukagu, baina 7 urte ditu txikinak, eta gero badu 22 urteko bat ere, ez duena inongo espektatibari profesionala izateko, baina ikaragarri gustatzen zaiona, kirola ikia da azkenen, ongi pasatzea, pilotak ere baditu bere baloreak, eta denetik dago pixka bat, ez? Eta, hola, 5 urteko zera, distantzia honekin, eta baita ere zure ibilbide luzearekin, nola ikusten duzu, ez dut esan nahi etorkizuneko panorama, baina Nafarroan ze osasuna du pilotak? Bueno, nik badut kezka, ez? Azkenean ere globalizatzen nahi den mundu honetan, nik uste beste kirolek ere indar handi hartu duela, ez? Eta batez ere futbola, hemen ere itzan asko somatzen da, ez? Asko ibiltzen die futbolean, edo, bueno, gaur egun beste kiroletan ere balomanon eta saskibaloian, ez? Eta pilotak bere galera izan du, ez? Eta azkenean, ez zaintzen ez, txikitatik gero eta hor gehiago ibiltzea, arriskoan egon daiteke, eta nik uste dut hori eskoletatik igual bultzatu beharreko zerbait dela, ez? Gurea den kirolau mantendu nahi balin bada, arreta berezia jarri beharko zaiola. Ze bestela, ikusten dut hainbeste kirol handi hoien artean, eta gainera hain sanguratsuak edo fama duten, edo beste proiektzio bat ikusten duten kirol horietan, pilotak bizirautea. Ja, diozuna fama eta igual ikusgarritasuna, baina justu orain topatu gara, ezagun batekin, eta esan digu, ibiltzen dela orain herriko txapelketan. Etzen nuke esanen, oraindik, nahiz eta telebistan ez ikusein beste, herrietan mantentzen dela ohitura hori? Bai, eta eskerrak ez, eta hori herri txikietan mantentzea oso garrantzitsu, eta horrelak txapelketa herrikoiak, eta hori dena plazara ateratzea, eta eskupilotari garrantzi hori ematea ez, baina oro hartzen baduzu, eta hori gero federazioetan gehiago antzematen da lizentzia, ateratzen diren lizentzietan, aurrek apuntatuta duden elkarteetan, eta lizentzia horiek ere bera egiten ari dira, ez? Eta seinale da, beste kiroletara ere joaten zaizkigula, ez? Orduan, batzuetan bai hasten direla pilotan, futbolen, saskibaloia, baina gero adin batean aukeratu behar denean, gehiena futbolera, edo, beste kirol batera, ez? Eta nik uste dut horre lana da hola, egin beharra. Bai, ez? Bai. Bueno, pixkat goraipatzeko eta pixkat optimismoa ateratzeko, zeritzen zaizu joaten bani bagara, Latasara, entrenatzen duzuen tokira. Oso bi. Vale, primera, bai. Bueno, iritsi gara, Latasa herrian. Bai, nahi da. Herri oso txikia. Oso txikie, bai. Oso biztale gutxi ditu. Bai, eta derrepente, jende pilo bat etortzen, pilota entrenatzera. Bai, nik uste bizi pixkat eta dena eman diogula herriari, ez? Bai. Gaur, bai, gure haundien edo zarrenan entrenamentu da, baina egia da aurrekin ere etortzen garenean, azkenean ematen diozula saltxa pixka bat, eta, guretzat ja beste bigarren etxe bat bihurtu da Latasa. Eta nola sortatu zen aukera hona etortzeko eta entrenatzeko? Guretako pilotari bat, Andrea Latasarra da, eta, berak esan zunez, aukera egon zitekeela batez ere frontona librexego oten delako, ez? Azkenean lehitzan guretako herrietan zaila da orduak ere libre bilatzea, eta, erabilera gutxio duenez, erresa zela, ez? Erabilera hori izatea. Eta, udalarekin ere akordio bat egin zen, eta oso eskartuta ez, eta aukera eukitza, behintzat ordu aldetik eta disponibilitate aldetik, hemen ibiltzeko, bai. Bai, eta, elkartu gara zurekin orain, aste azken arratsalde aleatorio batean, entrenatzen zaitelako. Lehen ipatu dugu eskola eta
eskola irkatzen dugunean, askotan pentsatzen dugu, umeingan, ez? Edo gazteengan, edo, bueno, nerabeengan, ez? Nolabait esateko. Eta orain elkartzen gara, emakume, helduekin. Bai. Bueno, azkenean gure txatere entrenamentoa funtsa delako, ez? Azkenean gure entrenatu barraga, asteroko lan hon bat egin behar da gero hori kantxan eta partidutan demostratzeko, orduan guretzat ezinbesteko da entrenatzea, ez? Eta horregatik, gaina elkarrekin biltzen ganetik, uste gure mailak ere gora indula, ez? Azkenean, lehen nahiko bakarrik sentitzen ginen, entrenamendu nahiko banakakoak izaten ziren, eta guain, taldean 5-6 elkartzeak beti ematen dizu hobetzeko aukera, eta, estelare beste giro bat ere sortzen da, ez? Ja lagun giro bat bada hori, bai. Eta ligari dagokionez, partidu ez hitzein dezagun, noiz amaitzen da liga, noiz da finala. Azkenean txapelketa goaz, ez? Oantxe berriki igandean bukatu genuen etxeko memoriala deitzen den txapelketa, bertsoa eta pilota uztartzen dituen txapelketa. Bai. Eta ja, bihar aurkezten dugu San Fermin txapelketa, ez? Orduan, txapelketa goaz, eta, oain jarraian hori, San Fermin txapelketa, guretzat berezia dena ere, Nafarrontzat bada, San Ferminetan jokatzeko aukera ematen du, bintzat finale iristen dena bai, ze horre, uztailaren 10ean izaten da binakako finala handi hori, orduan, festa bete-beten jokatzeko aukera, ez? Labrit bezalako pilotaleku baten, bai. Oain, hortara bideratuta prestaketa. Eta festa hitza aipatu duzunez baita ere, pentsatzen dut, herriko ere jaietan, jaiez jaie biriko zaitela ere, jokatzen, ez? Bai, oain uda sasoia polite da guretzat, ez? Azkenen, txapelketa hauetaz gain, herri giroietan, festa giroietan jokatzea beste xarma bat ere badu, eta aukera ematen digu, ez? Festaz festa herri biltzeko, eta, gustora ibiltzen gara udan zehar, jaiez jai. Eta ari gara ere pixkat diseinatzen, panorama polita, ez? Pilota, partidoak, emakumeak, baina azkenean zurekin geratu garenean, zuk esan diguzu, enigo izan lan egiten dut. Hau ez da zure eguneko lana. Hau da nire bigarren lana, ez? Hori da. Azkenean, hori ez, pixkat alderatuz gizonezkoekin ikusten alde handia dagoela, ez? Egia da profesionalak garela, orain zorionez lan kontratua dugula, ados pilota sortu genuenetik, baina ez dugu ematen lan kontratu horrek jornada oso batean aritzeko, ez? Orduan, denak ere beste lan batean gabiltza, eta esaten duzuna, ez, hor alde handia da, azkenean ordu asko pasatzen dituzulako lanean, etorri berriz ere beste lan bat dau dena entrenatu, dena aurrera eraman, eta gainera adospietan ere antolakuntzan, ez, azkenean hau dena aurrera ateratzeko, orduan, egunak dituen ordu guztiak lanpetuta pasatzen ditugu, ez. Bai, zure kaso, zu maestra da, ez? Aurre hezkuntzan ibiltzen zara, non eta etxarrein, ez da? Bai, hori da, etxarri aranatzen ja San Donato herri eskolan, urte asko damazkitan irakasle bezala, eta, nire eguneko jarduna handina, han pasatzen dute, ez, orduan, aurrekin aurrena lanean, eta gero, aukera dudanean internatzen, edo, antolakuntzan ere badago zer egina, hasi que aspertzeko betarik ez dut izaten. Eta ama zara. Eta ama naiz. Nola kombinatzen duzu hori guzti? Nola aurkitzen duzu oreka? Bai, zaila da, ez? Azkenean batzuetan oso nekagarria ere. Zutxan duzuna, ez? Beti alde positibo zitzeiten dugu, baina de momentu batzuk ere esaten duzuna onaino, ez? Edo igual ere gehiagizkoa dela, eta nahiko zenukela, ez? Zuk ere bakarrik pilotaz bizi, etorri, internamentuak egin, gizonezkoak bezala, ez? Goizean jaiki, gimnasiora joan, mendibuete egin, ez? Baina guretzat oso desberdina da, eta askotan oso nekagarria da, ez? Baina, bere satisfazioak ere baditu, zorionez, eta horrek bultzatzen zaitu askotan aurrera jarraitzea. Eta ematen dizu baita ere arnasgunea, ez? Pentsatzen dut hemen egotea. Bai, aldi berean kirola eta gustatzen zaizun eta hainbeste maite duzun kirol bat egiteak ere ateratzen zaitu eguneroko zurrunbilo horretatik, ez? Eta orain, ere egia da lagun talde handi bat ere osatu dugula hemen eta gustora etortzen garela, ez? Gure arteko giroa oso ona da, orduan, lagun artean zaude maite duzun kirol bat egiten, eta alde hortatik, bai, ez, gustora etortzen gara internatzera ere. Harrapatu zaitugu justo orain... Bai, takoa jartzen. Eskulanetan. Eskulanetan, bai. Gaur, nahiko harin, ze, azkenean, egindako batzuk aprobetxatuz azkarrago jartzen da, baina bestela egia da, asko tardatzen dela, ez, takoak egiten. Ongi jarri behar dira gero, pilotak mina ez emateko, eta orduan, bere denborare eskatzen du. Eskulan luze izaten da. Eta nola berotzen da, gero, entrenamendu ona emateko? Hasieran kontuzilu behar da, ez? Azkenean gorputza igual temperatura gaur ezago hainbesteko berori, baina igual gorputza batzutan berotuta egoten da, baina eskuak ez, ez? Eta poliki hasi behar da, azkenean
zuten da ez, pilota soinua ere, pilota gogorra dira, ez? Bai. Orduan, eskua pixkanak egin behar da golpe horretara, eta behin nagaritzen duzunean, nagaritzen da, ez? Eskua ja ondo berotuta duzunean, gero eta indarra handiagoakin jo jokezu pilotari, ez? Ados. Bueno, Iera, nik uste dut, kasi prest. Kasi goi duzula. pixkat azken. Beraz, utziko zaitugu pixka prestatzen, eta animiriko gara, serita, dagoen grada hortan, eta ea. Nola ematen diogun. Hori da, eskerrik asko gurekin egoteagatik, Zuei, hotxe emateagatik. bai, eta bide luze ados pilotari. A ber, egia den, ez? Bai. Guk ere esan duzuna batzuetan nekagarria ere bada, baina, bueno, guk egunetik egunera, aurrera begiratu gabe, ea aurrera jarraitzen dugu. Eskerrik asko. Bale, zuri.